zenbagarren azen lau. Ez que nuen bost hartzen dut dago. Laugarren improvisazioa. Improvisazioaren izaera, mistoa. Oda, bi ekipak batera. Estiloa, rol aldaketa. Bueno, esplikatuko dizuet. Honek esan nahi du. Aterako dira, talekiak bat, bakoitzetik bat. Aterako dira eta bakoitzak pertsonaia bat edo egingo du. Josebak, txistoa jotzen denean, pertsonaiak aldatu egingo dira. Batak bestearen rola hartuko du. Dakit ulertu zuen, niri kostatu zaila. Bueno, denbora 2 minutu. Eta gaia? Bai. Hau Gasteizerako perfektua da. Euria. Posizioa. Denbora. Azte kakazarra. Euririk. Ez da azarik. Ez da ezebez. Baina behintzat, ontso batzuk ateratuko dira. Ontso batzuk! Kalekumena! Ontsoak euri gabe ez dira ateratzen! Horrezagatik, euria pizkat egin du, gabean eta orain aterako dira danak. Mendira joango gara, zazki batean. Labanarekin! Izango da, oso polita. Toma! Ozi horretak, Espanian! Bueno, ostika! Egiten bat zuhoran! Espora guztiak zabalduko dira. Ostikadaka joango nahi zanda ja! Bale, ja! Begira, izazte euria eta izazte! Begira, ze polita!